Mamuta, asanak, bizi ziren, oso handia ziren. Zalde hortza eta mamuta, nolako bat ziren eta ikasi genuen. Lantzakin eta eskorakin eta harrikin eizaten zuen. Aitzulo, bizi? Oso ondo. Markel. Aitzulora. Eskursora eta Eta galdu inginen. Bakiaren daman bizkotxo bat esantzeko egitea. Mikroplastito ibili zen. Bizkotxoa la medio belea, medio lina. Laguna zaindu behar ditugu. Txanaren jolasa oso divertigarria izan da. Batu lehoia, batu jirafa eta batu bauma. Sabana! Kaso lamunon! Laburteko gela gauza pila bat ikastu dugu. Laurtea bat egin dugu. Makinizak izena jarri. Eta jangelatu nenuan. Itzak asmatu ditugu. Ez dute joraz bizarren okura. Venga, sí. Ondoko lagunarekin argazkia atera genuen. Edota begamean. Gure taldean superherioiak da. Bingo? Ziko? Kotxe? Kotxe? Letrak? Eta. Kaipenak lanak oldetzen ditugu. Ongi